egiten duen garai bat, ez da, ba, hile bat ziren edo, eta ba, batez ere Bizkaia, Elgetati aruntz, ez da. Egiten duela gobernua, ez da. Eta gobernu hori, ez da, beraiek nahi eta edo nahi gabe, nik uste dut nahi gabe torri zitzaiela, ez da, gobernu izatea, eh? Franko lortu zuen hori neurri batean, ze Franko bebaki zuen ian frentea erdian, ba, eratu ziren Espainiako Errepublikarrak edo alde batera, eta beste aldean hemen, ba, Euskal Herria, eta hor, ez da. Eh? Eta orduen hemen, geratu ginen, ba, geneukan gure dirua, da? Geneukan gure ejertzitoa, ez da. Geneukan gure pasaporteak eta dan, ez da, bat baino bateri entzun dut esaten bera ibili dala mundutik gara garetan euskal pasaportearekin. Osea, ginen, benetan, gobernu, benetako gobernu bat, geneukala, gobernu bat upin behar duen, ez da, eh? Bai legeak eiteko boterea, bai praktikan jartzeko eta behartzeko lege horri petetzen behardan violentzi kapasitate bat, ez da, eh? Eta ba, ez da, bai, karo, horrek iraun zuen, ba, hile batzuk, Franko kartu zuen ean bilu hori bukatu zan, ez da, garra irabaze zuen ean gero jakin. Franko desagertzerakoan, hemen egin behar zuna da, gobierno hori, hori espasan gai izango ja, ba, beren traizioa gaiti, ez da, eh? Edo beste gobernu bat arek zituen botere berberarekin jartzea lehenengo. Horreri ba, deitzen genion batzu ba, autonomia inmediata, ez da? Berealako autonomia, ez da? Zer esan nahi du horrek inmediata? Ez dugula itxoron bihar periodo konstituyente bat sartzea eta Espainiako legedi edo parlamentu horrek emotea gure autonomia baizik eta horren neurreti guk gure boterea ja praktikoa edukitzen. Horreteko horrek eusen, dire, behar bada saia gure zebat, dire, garrantzi izu gara. Eta hemen zere zuten, batez ere, PNV, ez da, gara garetan ibizanean, kanpan eta pompa, akordeko zari pakto den munitzu entzate, logoan, ez da, hola, mogu zen, eta zera, eta esan, honik inzutena, postura esan, ez, gu, Espainian lortu behar dugu demokrazia. Eta hori zer esan nahi du, beren iritsi zan, hau, ez da? Espainiako demokrata deitzen diren partiduarekin, eta oso gutxi zeuden, zemena, hemen orain daukate itxura hori, bai, orduan hemen nor zan, Partio Komunistak ukin zeuden interpizka bat, Partio Sozialistak horrek ez ziren ezer, ez daukaten indarrik inon bez. Horrekin, juntatuko gara, eta ingo dugu, gobierno provisional bateratu edo unitario bat, Espainia estatu guztirako. Bai horri, bere legitimitatea dakarte, ez azpiti, ez herriaren indarreti, baizik eta Madrileko gobierno parlamentuti, eta Madrilen dagoen boterearen sukursal edo administradore batzu pakar. Niretzako hau da, asuntuaren muina, eta libru guztiaren muina, gara da, politika zer ulertzen dugun politikaz. Betu, jobezek esaten zuen, las palabras sin la espada no valen para nada. Beste era batera esan da, nik esaten nahi dudana. Lertzen da zuen? Zuk espadeko zu espatea, legeak ez daukate balio. Ze legeak esaten nahi, legeak dire hitz hutsa. Eta esaten dute espada daukanak nahi duena esan dezala.